Arratsaldeon gaur urriaren 15 ostirala hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Lab sindikatuak elkartaratzea egin du gaur goizean PSNek Iruñeko Sarasate pasealekuan duen egoitzaren aurrean. Nafarroko gobernuaren hizkuntza politika eta euskarak pairatzen duen bazterketa salatzeko. Irujo kontseilariak herritarren artean energia kultura berri bat sustatzearen alde apustua egiten du. Nafarroa pobreziarako eta gizarte bazterketarako arrisku txikiena duen komunitatea da. Nafarroko ubidea eraikitzeko lanak Lerin parean 2022ko udazkenean amaituko dira. 200 ikasle elkarteko hilerrian aurkitutako San Cristobal gotorlekuko 5 preso obitik ateratzeko lanetan izan dira. Iruñeko udalak hitzarmenak sinatu ditu 4 kirol federazioarekin Coworkies programako jardueretan lagun dezaten. Nafarroko liburutegi publikoen sareak 5 erakunderekin elkarlanean ari da 3 hileko honetarako programazioan. Ciudadelako Arma aretoan Audiovisiones erakusketa dago ikusgai begirada bat mundu garaikideari teknikak, formatuak eta adierazpen lengoaiak hibridatuz. Nafarroko sokatira txapelketa 2021 urriaren 16tik azaroaren 6ra izanen da. Urriaren 16an emanen zaio hasiera Leitzako Amazabal pilotalekuan arratsaldeko 5etan. Lizarra ikastolak antolatutako Nafarra Oinez jaia 2 egunetan ospatuko dute urriaren 16an eta 17an Lizarran. Lab sindikatuak elkarretaratzea egin du goizean PSNek Iruñeko Sarasate pasealekuan duen egoitzaren aurrean. Nafarroako gobernuaren hizkuntza politika eta euskarak pairatzen duen bazterketa salatzeko. Gaur goizeko 10etan Lab sindikatuak elkartaratzea egin du PSNek Iruñeko Sarasate pasealekuan duen egoitzaren atarian. Nafarroko gobernuaren hizkuntza politika eta euskarak pairatzen duen bazterketa salatzeko. Etorri gara gaur Nafar gobernuko hizkuntza politika eta euskaldun guztion eskubideak urraketa salatzen. Orain dela 2 urte, Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak baliogabetu zituen euskararen dekretoren artikulu batzuk, handik aurrera euskara ez da baloratzen lehiaketetan, ez hartzeko, ez leku aldaketetan, baina bai baloratzen da ingelesa, alemana eta frantsesa. Nafar gobernuko eskuetan dago dekreto berri bat egiteko aukera, 2 urte hauetan ez dakigu zenbat aldiz entzun dugu eginen dutela, aldatuko dutela, baina momentuz ez dute ezer egin, eta bitartean guztion eskaldunon, guztion eskubideak urratzen dira. Irujo kontseilariak herritarren artean energia kultura berri bat sustatzearen alde apostu egin du energia komunitatei buruzko Europako lehen kongresuaren aurkezpenean Iruñan azaroaren 16 eta 17an egingo dena. Helduden azaroaren 16an eta 17an Iruñan komunitate energetikoi buruzko lehen kongresua egingo da. Ekimen hori aitzindaria da estatuan eta garapen ekonomiko eta enpresarialeko departamentoak antolatzen du. Irujo kontseilariak aurkezpenean adierazi duen bezala, helburua hau da. Herritarren artean energia kultura berri bat bultzatzea, pertsonek energiaren esparruan modu aktiboan parte hartzeko aukera sustatuz, hainbat modutan. Energia komunitate batekin bat eginez, bertan inbertituz edo nor berea sortuz. Transizio energetikoaren esparruko teknologi berriek aukera ematen dute herritarrak ahalduntzeko eta prosumitzailea izateko. Hau da, ekoizlea eta konsumitzailea aldi berean. Autonomia energetiko eskuratuz eta horrela, sistema energetikoa eraldatzen eta erregai fosilekiko mendekotasuna murrizten lagunduz. Nafarroa pobreziarako eta gizarte bazterketarako arrisku txikiena duen komunitatea da. Europako 10. eskualdea da Aropetasaren arabera, pobrezia eta desberdintasun mailen adierazle nagusia.
Nafarroa da bigarren urtez segidan pobreziarako eta gizarte bazterketarako arrisku txikiena duen erkidegoa, arope tasaren arabera. Europar Batasunak erabiltzen duen adierazlea, foru komunitateare pobrezia indize txikiena dituzten Europako eskualden 10. postuan jartzen duena. Nafarroako ubidea eraikitzeko lanak Lerin parean 2022ko udazkenean amaituko dira. Txibite lehendakariak eta Ziriza kontseilariak Itoizko ura Lizarraldera eramango duen azpiegitura eraikitzeko lanak bisitatu dituzte. Nafarroko ubidea Lerin parean eraikitzeko lanak 2022ko udazkenean bukatuko dira. Txibite Nafarroko lehendakariak eta Bernardo Ziriza lurralde kohetsiorako kontseilariak Itoizko urtegitik Lizarraldeko hainbat herritara kalitatezko ura garraiatzea ahalbidetuko duen azpiegitura eraikitzeko lanak bisitatu dituzte. 200 ikasle elkarteko hiri-herrian aurkitutako San Cristobal gotorlekuko 5 preso bitik ateratzeko lanetan izan dira. Ana Ollo herritarrekiko harremanetarako kontseilariak Memoriaren Institutuko zuzendari Josemi Gastonekin batera elkarteko hilerria Berriobitiko udalerrian bisitatu zuen atzo goizean. Bertan Ezkaba mendiko presondegi zaharreko 5 preso obitik ateratzen ari dira. Lan hauetan Nafarroko 4 institututako 200 ikaslek parte hartu dute. Udalak hitzarmenak sinatu ditu 4 kirol federazioekin Coworkies programeko jardueretan lagun dezaten. Nafarroako saskibaloi, xake, pilota eta futbol federazioek topaketak prestakuntza saioak eta hastapen ikastaroak antolatuko dituzte. Maria Caballero gizarte zerbitzuetako komunitate ekintzako eta kiroleko zinegotzi ordezkariak Nafarroko futbol, saskibaloi, euskal pilota eta xake federazioetako arduradunekin lankidetza hitzarmen bana sinatu du. Coworkies haurretan erabendako programako jardueretan parte har dezaten. Hitzarmen hoiei esker prestakuntza saioak eta hastapen ikastaroak emanen dira eta parte hartzaileekin topaketak antolatuko dira. Hala udalak nola lankidetza hitzarmenak sinatu dituzten federazioetako bakoitzak xede dute kirola eta nesken eta mutikoen arteko berdintasuna sustatzea eta funtsean eduki soziala duten jarduera bultzatzea. Diziplina horietarako bakoitza jarduera horiek gauzatzeko plataforma gisa erabiliz. Horrela helburu horiek bat datoz Coworkies programak antolatzen dituzten jarduerek defendatzen dituztenekin. Zeinen xedea baita aisialdi osasungarri eta askotarikoa sustatzea interes ezberdinak dituzten ahalik eta haurretan erabe gehien artatu ahal izateko. Bide horren bitartez babesgabetasun egoera prebenitzeko. Nafarroako liburutegi publikoen sarea 5 erakunderekin elkarlanean ari da hiruhileko honetarako programazioan. Seten, Unrua, Kideak, Amigos del Kamixibai eta Editargi taldeek gastronomiari, elkartasunari edo Doneiakue bideari buruzko hainbat tailer eta erakusketa eskainiko dituzte. Nafarroko liburutegi publikoen sareak hiruhileko hontarako bere jarduerak berrartu ditu. Bestea beste Kamixabi tailerrak komikiaren bidez Gazako emakumearen errealitateari buruzko erakusketak eta desberdintasun egoeran dauden personen gizarte aholkulariaren irudiari buruzko tailer bat. Proposamen 5 talde erakunde eta gobernuz kanpoko erakunde desberdinekin elkarlanean egiten dira. Setem, Unrua, Kideak, Amigos del Kamixabi eta Editargi taldeak gastronomiari, elkartasunari edo Doneiakue bideari buruzko hainbat tailer eta erakusketa eskainiko dituzte. Ziudadelako arma aretoan audiovisiones erakusketa dago ikusgai begirada bat mundu garaikideari teknikak formatuak eta adierazpen lengoaiak hibridatuz. 27 lanek osatzen duten erakusketan udalaren arte garaikidearen bilduma beste instituzioetakoekin elkarrizketan ari da. Iruñako udalak eta 9.915 elkarteko bilduma zalek hizkuntza artistiko berrien aldeko apustua egiten dute audiovisiones ekimenean. Arte erakusketa Ziudadelako armen aretoko lehenbiziko solairuan dago eta otsailaren 13 arte bisitatzen ahalko da. Erakusketaren interesgunea ikusizko eta entzunezko dimentsioak munduaren giza pertzepzioa baldintzatzen duten 2 bektore nagusiak bateratzean datza. Atzo goizean aurkeztu dute erakusketa Maria García Barberena,
Berdintasun zinegotia Jaime Sordo Espainiako arte garaikideko bilduma zalen 9.915 elkarteko lehendakariak eta Alicia Ventura erakusketaren komisarioak. Erakusketak ikus-entzunezko 27 lan eta beste hainbeste artistaren instalazio eta bilduma ditu ardatz. Horien artean Iruñako udalaren arte garaikideren bildumako 7. Lanek artistikoki islatzen dituzte garaikidetasunari dagozkion kezkak, hala nola adimen artifiziala eta automatak, terrorismo globala, genero estereotipoak, egungo bizitzaren erritmo bizia eta arteak identitatearen islan edo definizioan duen zeregina. Proposamenek eguneroko bizipen ikus-entzunezko collage bat osatzen dute modu kontzientean izan ala ez. Sortzaileak honako hauek dira: Alegria Ipinero, Eugenia Ampudian, Manu Arregi, Jaime de la Jara, Juan del Junco, Karin Dolk, Nezaket Ekizi Pep Fajardo, Fiunfoto, Paco Guillén, Kaoki Amares, Fermín Jiménez, Glenda León, Ignacio Llamas, Mario Martínez, Begoña Montalbán, Cocomoya e Iván Cebrián, Ángel Núñez, Jaco Olivier, Sergio Prego, Samuel Orti, Inelo Vinuesa, Eder Santos, Karina Schutbir eta Tim Witt Sobieski. Audiobisuonez, erakusketan dauden bildumen artean Iruñako udalaren arte garaikidaren bildumaz gain, bilduma partikularretako obrak daude eta baita DKV, Francisco Cantos, Los Bragales, Alicia Aza, Navacerrada, Jose María Lafuente Valle eta Balzuela bildumetakoak ere. Nafarroako sokatira txapelketa 2021 urriaren 16tik azaroaren 6ra. Urriaren 16an emanen zaio hasiera Leitzako Amazabal pilotalekuan arratsaldeko 5etan. Urriaren 16an emanen zaio hasiera Leitzako Amazabal pilotalekuan Nafarroko sokatira txapelketari. Arratsaldeko 5etan hasiko da. Guztira 4 jardunaldi jokatuko dira. Gizonezkoak 8 taldeak izanen dira eta pisu bakarrean lehiatuko dira, 620 kilo. Emakumezkoak 6 taldeak izanen dira eta pisu bakarrean lehiatuko dira, 375 kilo. Talde mistoak 8 taldeak izanen dira, 4 gizonezko eta 4 emakumezko eta talde mistoak pisu bakarrean lehiatuko dira, 520 kilotan. Jokatze sistema, gizonezkoen taldeak 620 kilo 2 jardunaldi liga sistemen bidez. Talde mistoak 550 kilokoan 2 jardunaldi liga sisteman bidez. Emakumezkoen taldeak 375 kilokoa 2 jardunaldi liga sisteman bidez. Pisu bakoitzean 2 jardunaldietako puntuak batu ondoren lehen 2 sailkatuen arteko finala jokatuko da. Egutegiari dagokionez, urriak 16a Leitzan arratsaldeko 5etan 620 kiloko lehen jardunaldia eta 375 kiloko lehen jardunaldia. Urriak 23an Barasoainen 5etan ere 620 kiloko bigarren jardunaldia eta 375 kiloko bigarren jardunaldia. Urriak 30ean Ansoainen arratsaldeko 5etan 550 kiloko lehen jardunaldia. Eta azaroak 6a Elizondon arratsaldeko 5etan 550 kiloko bigarren jardunaldia. Taldeak berriz gizonezkoak 620 kiloan parte hartzen dute Amaiur, Ansoain, Betigazte, Berriozar eta Txantrea. Emakumezkoen 375 kiloan Amaiur, Ansoain, Araxes, Betigazte, Berriozar eta Txantrea. Eta mistoen taldean 550 kilokoan parte hartzen duten taldeak dira Amaiur, Ansoain, Araxes, Betigazte, Berriozar eta Txantrea. Lizarra ikastolak antolatutako Nafarroa Oinez jaia 2 egunetan ospatuko dute urriaren 16an eta 17an Lizarran. Lizarra ikastolak antolatutako Nafarroa Oinez jaia txikiagoa eta umilagoa izango da urten eta 2 egunetan ospatuko da urriaren 16an, larunbatan eta igandean 17an. Jende pilaketak ekitite aldera erabaki dute horrela egitea. Iaz bertan bera utzi behar izan zen jaialdia pandemiaren eraginez eta beraz, urtebeteko atzerapenarekin ospatuko da Lizarran ikastolaren 50. urteurrena. Aurtengo Nafarroa Oinez txiki bat izango bada ere, betiko ilusioarekin eta maitasunarekin eta 100 voluntarioren laguntzarekin antolatu dutela nabarmendu dute antolatzaileek. Nobedade nagusia bidira 2 egunetan ospatuko da eta betiko zirkuitua izango ez dela. Hala,
Bertaratzen direnak askatasunez mugitu ahalko dira hirian izango diren 7 gunetan barrena. Larun batean urriaren 16an ekimen nagusiak Santiago eta Foruen plazetan izango dira, eta igandean gainerako guneak zabalduko dituzte, Zezen plaza, Ikastola, Parkea, Frontoia eta Kultur Zentroaren lorategia. Euskaltzale guztiek dutela batzarra, forgatxatu dezagun auzolan indarra, egan oinez ari da Estella Lizarra. Hizkuntza oraina ere bada, erroa zidaka oraina arbolada, ez teierritara unitze euskalduna gara. Iragana geroa, enborrera denez, orain lehen bezala ezina ekinez, euskaraz bizi maite, jolas eta amez, Lizarra ikastolan egin egan oinez. Andrés Fatima Maggi, Abebets Benjamin, Iratzu Mikel Patxi, Oier ere berdin, euskaraz bizi nahian, oinez egan egin. Iragana geroa, enborrera denez, orain lehen bezala ezina eginez, euskaraz bizi maite, jolas eta amets, Lizarra ikastolan egin egan oinez, egin egan oinez, egin egan oinez. Eta hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko zuen arretagatik eta hurrengora arte.